Gaur egin duguna isinde ibilaldi bet, Zeberioti zehar, hasi gara Ermitabarrin eta joan gara Undurra garaino. Badire urte batzuk ja, bai Arratiko eta Zeberioko eskolatan erabiltzen dana agenda bat. Eta agenda hori sortu zen apur bat, euskara bultzatzeko, euskara indartuteko. Urtero diseinetan dugu hori agenda hori eskolatako normalkuntzako arduradunok, ez? Eta urten, esate baterako egin duguna izinde, eskola bakoitzak egin dau bere herriko ibilbide bat, zertatu dau agenda horretan, eta asmoa da familiek umeakaz batera horrik ibilbide horrik egitea, ez? Eta kasu horretan guk egin duguna da, geure ibilbidea, Zeberioko ibilbidea egin dugu, deialdia luzatu dugu herrira, batezbe, deialde izinde batezbe aititea amamari, eta Juan Manuel Etxebarriagaz batera egin dugu ibilaldia, eta ibilalde egiteaz ganera, Juan Manuel kontau duzuz gauza pilo bat, ez? Ikusi duguz Karabie, ikusi dugu Santo Tomaseko arristadura, ibili gara arbolak ezagututen, arbolen ganeko kopla kantetan. Oinaia zeldoan aitza, basoan zutizua aitza, gizakiontzat babeslekua, gure betiko aritza. Izoretik gura hotza, garilaz dotika hotza, eze ondoan beti presente, simbolozko ere inotza. Betidanik esan donik, euskara eta gure kultura familian, herrian eta eskolan hiru zutabeetan oinarritzen dela, ezta? Eta eta gero joan gara parrokira, da parrokiko atarian, azaldu ziete parrokiko artean dagoen holako irudi karratu bat. Eta hori azalduta gero, ikusi dugu portikoko arristadura, hori ikusite gero, joan gara Zeberioko lehengo eskolara, eta han behin dugu ekarmentxo bat, neure esperientzia kontatu, gara jo nintzelan eskolara. Gero handik etorri gara, lehengo kaltzada zarretik izasi pasa dugu, eta gero laitokira atzaldu garenean, hor Laminarreka dago, eta hor begeratu aldi bat egin dugu, kontu dut ipuin bat, Laminan ipuin bat, eta gero handik etorri gara urrengo puntua da Uratza, hor, iturrizatzen jo, Balneario San Juan, egon zala hor, eta gero etorri gara ja Karabira, honaxe, hau da Karabia, eta hau da Karabi frantzesa. Gero emetik ingo dugu ja urrengo puntua, Ugarte Osuna joango gara, eta horra Unamuno etorten zen. Unamunoren aitita amapartekoa, agiltzekoa zen, Zeberion, eta ona Ugartera etorten zen paseoan, da hori bera kontatzen dau, Recuerdos de Niñez y Mocedad eta Paz en la Guerra. Eta azkenean ametuko dugu Undurrako iturrian, kaltzaderen amaia.